aurtengua aurreneko aldiz antolatu dugu, izan da kotxe klasiko eta moto klasikon konzentrazioa. Eta, helburua izan da, pixka herrin festa pixka jarri, jake kotxeak eta motok asko gustatzen zaizkigun. Eta, azkenen eguraldiak lagundu dugu, jende asko etorria, eta momentuz dana oso ondo dihoa. Goizian 9:30 izan da kotxe eta moto guztien etorrera izan da, eta ja behin danak bilduta zedenean, 11:00 indeu iloera kronometratua Fraisoroa. Eta bertan ateria motok banaka-banaka, tambordun motorrak izan behar izan du, ez zuen balio klasiko diskodunak, eta banaka-banaka iloera izan da Fraisoroa gora. Guain danak bera geizteianean, 12:00 izangoa kotxe guztien irteera, eta ingo du Aiztondoti barrena rekorrido bat, inguruko herrik, Bilabona, Aduna, Zizurki, Lasteasu, gero Alkiza ilokoia, Anoeta jetxi, Irura, Bilabona eta buelta. 40 bat moto animatu dira, 40-45 zian, eta kotxeak 75. Motok izan behar zuen klasikon barrun etorri dena guztik danak izan diagon hartu, karo. Baina iloeren ateatzeko bai, lehen esan duten bezala izan behar zuen tambordun motuak, frenos de tambor izango litzakena. Eta kotxiak izango liake danak. Azkenian, 30 berez jarri genuen, 30 urtetik aurrekoak, baina, 25 urtekon bat beste etorriana, azkeneko momentu non hartu izan da, baina, bai. Asteko furgoneta dazkau, T1, T2 eta T3 modelok. Gero ondoren jarraian aurten etorri zaigu, aurrenek urtea da, baina oso gustu daude, Iseta bat etorri zaigu, BMW bat, Donostitikan. Gero dakau Fiat 500 zar bat, 600ak batzu bazkau, eskarajuak, katxarro desente, eta gero Mercedesak 3 etorri zaizkigu, 2 ponton, eta beste SL 600 bat. Gero hemen atzien ikustean Jaguar eta Once Ligero bat, eta Rolls bat baita.